Baina aurpegia
Gure jolas eta bromak saioa egin behar da hemen, bistak diren bezain onak, bistak diren bezain onak. Bueno, bizka hona horrein hasiko gara. Azteko edo dezela, Beñat eta Txomin. Bueno, hauek iparragin doinu kantatuko guen. Eta zuen biok LHS-ko ikasleik izango zaten. Behar zuten zerbait egingo zuen, eta irakasleik zigortu eta kalea behar dituzte. Bueno, biok LHS-ko ikasle gazte dira. Behar ditzuen zerbaitin eta maizu o maiztrak kalea behar dituen. Klasean sartu eta aldiro badegu nahiko enredo, hankak geldirik ezin eduki eta jartzen gera bero. Gaur ere bilok gera eta bilok kalera, ezin besterik espero. Irakaslia zilean gainean, txintxetak jarri ezkero. Irakaslia zilean gainean, txintxetak jarri ezkero. Ez du askorik behar izan du, setun bullaka hasteko. Alkarrein bira orain pasilun, biak batekoz besteko. Esateirot sarritan, gu biok beti herritan, egoz jorra baita seko. Orain goiz dena daukagu Beñat, indagoan pentsatzeko. Orain goiz dena daukagu Beñat, indagoan pentsatzeko. Zesango zigun, zegingo gendun, aseran banun ikara, baino zigortu gaitu pilota, zeginik ez dago jada. Oain pentsatzen jarrita, ninago ikasita, idea ona behar bada, bere kotxia bilatu eta egin zaiogun pintada. Bere kotxia bilatu eta egin zaiogun pintada. Inaizen duke bere kotxean, pintada eta igurtzi. Beñat mesedez gaiztakeriak, pentsatzea isetun utzi. Beti gaiztakeria, zuzera azeria, gu pasilloan itxusi. Oain komunera joan behar dugu, inok ez gaitzan ikusi. Oain komunera
ikusi edo eta ez ikusi, egon behar dugu lasai, lehenago ere era honetan, maiz gabiltzan ez nola nahi, ni banua etxera, ez beiratu atzera, eskusa bat badaukat bai, maixuk etxera biali gaitula, esan behar diot amai, maixuk etxera biali gaitula, esan behar diot amai. Ez da kritikan estuantxean, txistuari egin trago, denbora aurrea pasatu ala, gerozta nerviosoago. Hain ere adiskidea, eukidezun idea, seko txarra da zeharo. Amari diot irakasleai, baino bildur gehiago. Amari diot irakasleai, baino ere bildur gehiago. Bueno, beldurrik ez dugu behar, beldurrik hain beltzutan. Bueno, zortziko txikin behar zeneteko, etortzen digutela, Andrew eta Adur. Bueno, zuek aita semeik izango zarete. Andrew aita eta Adur semea. Andrew ipuin kontatzen sartu da. Adurren ohera. Eta ipuinak kontatzen hasian orduko lo hartu du. Andrew maixua, atak. Lo hartu du. Adur hasita. Ipuinak kontatzean nuen nere alde, hiru txerritxoekin jasirik gaude. Zurrunka hotxak entzun, einzera hoien jabe, hiru txerritxoena egiten altzaude. Hiru txerritxoena egiten altzaude. Ipuia ezaguna, zen eukanta klaro, seiuluak hartzia, hori zan arraro. Nila nian aio naiz, semia luzaro, eta amarretako lerrindan nago. Eta amarretako lerrindan nago. Orduan zaudela zu oso nekatuta, ipuin badasik ez du baina ezin buka. Hala ere ez dugu hausen ere kulpa, loak hartzen hau baina desesperatu da. Loak hartzen hau baina desesperatu da.
Osolako horra da, gaur baita batena, egun osua danen, bihar da kemena. Zure oian gainean, azken astelena, igual sofan loikia, dezu gaur honena. Igual sofan loikia, dezu gaur honena. Gainera aitak jartzen hau badaletxeko, ikutia kontatzen du aurreko zatzeko, tasmaldian nolaztu zabitzan antzeko, amari esaiozu arren etortzeko, amari esaiozu arren etortzeko. Oien ederkinago, oraintxe laztana, hemendik altxatzeko izango dez bana. Nik hemen hartu denez, gaur kristoren zama, honena izango zu segia mangana. Honena izango zu segia mangana. Bueno, haien ama biak berretio hemen, eta etorri dizula Amaia eta Etxeone. Bueno, zuek gizarte zibileko bi parte zeate. Bakegile izena hartuta, desarmea gauzatu izateko lehen ailuia. Oain, eta zituen zulo batzutan handaude polizik noiz etorriko zain bi hauek. Amaia hasita, amarreko txikin, iruna bertxoko datzeko gaia. Zerbitzatu nahiean, herri eta auzoa, desarmean eginda, ahalegin osoa, eta bukatu bada, akabo arazoa, baina Frantzi eta Espainia zebiko lausoa, oain euren esku dago bigarren pausoa, oain euren esku dago bigarren pausoa. Bai eta hau sartu da, behingoz armak uzten, ta jende gehiengoak pozitu ikusten, baina kosta behar zaigu bide honi eusten, saiatuko baitira nonaitik zapuzten, batzutan ez digute ala erakusten, batzutan ez digute ala erakusten. Lanean jardun gera, bolondres kuadrilla, hasi
pauso hori ez dugu ikusiko pela, guzuro honen bueltan hementxe gaudela, badakizu armatuta helduko direla, niri jada buzkurtzen ari zait sabela, badakit arriskuan orain gu gaudela, badakit arriskuan orain gu gaudela. Gaude bake bidean, erizko atean, inor ez aldasiko, guri atakean, ezin gaitzak elotu, gaur inor katean, baina ez gera egongo zinezko pakean, preso denak etxera ekarri artean, preso denak etxera ekarri artean. Ekarriko ditugu kotxez edo astoz, ta orduan izango dugu hainbeste poz, baina gaurko honetan, baina ara hementxe badatoz, eta hartu dituzte hor armak bekozkoz, uste baino errexago atera da askoz, uste baino errexago atera da askoz. Bueno, bi puntu erantzun aurna talde batuko batek, eta ondoren besteak etorra dela etxe ordean. Lehenengo puntua, irrietarrez usta favorito dira. Gero egongo gera partidai begira, eman behar diote bidea isegira, txapela doa lehen dagoen tokira. Ta bigarrena, ezker esku horietan badago indarra. Errez gainditzen dute aizazpiko marra, beraientzat ona eta besteentzat txarra, baina bengo etxea dugu aztizarra. Eta bila ona amazatik, dato, betorrela, Andrew. Bueno, lehenengo puntua. Aste santutarako zein da zure plana.
oporretara nua, ez da katalana. Gidonara nihua, lagun baten gana, eta aniko deniko duzen zailana. Bueno, la bigarrena, prozesiotan askoz gazte gutxiago. Ez dakit zenbat gazte zebiten lehenago, kristautasuna dago jetxitatzearo, eta ni prozesio guzti kontra nago. Hemen asko razoa da eta arribili. Bede azetik aldo berdegik. Bueno, bakarka, bina bertso, aurrena talde bat delikatek eta ondoren besteak. Eta aurrena etu deia, bineak. 12 honatik. Bueno, hau da binetentzako gaia. Gaur, errangu eguna izaki, emakume adintua ikusi du errangu eskuetan elizara sartzen. 10 lasai jeki naiz, hartu ondoren atxeden, gosaldu eta kalera irten, ia gauze ikusten den. Erreboteko partidua zan, ikusten egon nabarmen, eta etxera nikoanian, aibala zertago hemen. Erramuak inamona xarbat, Eliza sartu lehen bailen, igandeetan entierrori, ez egola uste nuen. Igande goiza eta Elizan, berez dugu nobedaden, sekula santan enaiz egonan, goien dagonaren alde. Sinisten du nahi behin baino gehiago, zertan sinistu ere galden, baino atarira arrimatu naiz, iskutuan taxuaben. Atea pasa eta aurrera, arrimatu naiz bazparen, baso erdi bat hartu behar dut, bat ere pagatu gabe. Bueno, eta baina entorn da ella, horita zentruziko adur. Bueno, hau da adurrentzako gaia.
Goizeko 5:30 dira eta amezketako bideburutzen zaude korrikan zain. Nahi dut doinun eta neurri, bi bertso kantatzeko gaia. Baite korrikan nahi pasatu. Goiztegu baina eguraldia ederraz odei ez laino eta esan dut korrika pixkat egin behar nuke joño. Gainera aekak antolatu intentzionez baino korrika hasi naizta iaia arnasa heldu petxuraino. Abaltzizela ez dakit behin baino behin epin zalbideraino. Larai, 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 behin epin zalbideraino. Baina alare hartu arnasa eta atera zait indarra. Talarraitzera iritsi orduko lasai joan tirritarra. Aekak nosik intentzioa beti baitauka edarra. Eta pentsatzen ala jarri naiz eta ez alda triste xamarra. Gure hizkuntzak bizirauteko korrika egin beharra. Larai, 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 korrika egin beharra. Una aprovecha todo que viene a Jumelina y otra guardia o viene asiata. Bueno, talde bautzi etorri dela puntan libreneko Amaia eta Txomin. Bueno, Amaia eta Txominek 6 bertso osatu arte txiki zira. Amaia zira. Bueno, 6 bertso osatu arte, zortziko txiki. Kupeletara indezu bidaia mordoa. Izan hain goxoa zeron sagardoa. Txotxero xarrak ere bazeukan mordoa. Hori norberak duen gustoetan doa. Ta gustatu altzaizu ordun txotxeroa. Oraindik garunen bete bere esperoa. Sagardoa freskota Amaia beroa. Igual ezkontza izan daiteke geroa. Erentziona badu dena posiblea. Zuretzako orduan neretzako keba. Zu soltero beto hemendik aurrera. Parejan egoteko ederra ni prenda. Aizu zer jende pila etorri zaiguna. Da denak entzutera Txomin laguna. Egin dezan orduan saio bat txukuna.
Nik erosiko